Aste honetan Stop Kaleratzeak plataformara gerturatu nahi izan dugu. Kaleratzen gaia gutxixeo entzuten da gaur egun, baina hala ere kaleratzeak egon badaude eta gaia bertatik bertara ezagutzeko Tolosaldeko plataformarekin bildu gara eta kontatu digute bost urte dijoaztela lanean eta urte hauetan 9 kasu konpontzea lortu dutela, informazio asko eman dutela eta kontsulta asko izan dituztela eta oraindik ere 15 egunetik behin biltzen direla Tolosan eta beraz deia egin nahi izan dute jendeari parte hartzeko eta bertaratzeko eta hori guztia hitz egiteko beraiekin bildu gara. Rebekaren erreportajeaz gain, Topik zentrora joan da hitzea aurkizu eta iraia bitarte egongo den erakusketa ekarri digu. Bu eta Marabillas, 30 urteko ibilbidea erakusketa azalduko digu iraia bitarte bertan ikusgai izango delako. Bestetik, Enrico Rubiños musikaria elkarrizketatu dugu, Bendeta taldeak 10 urteko ibilbidea urte amaierarekin batera bukatutzat emango duelako. Hauez gain, Tolosaldea garatzenek ere bere horria izango du eta hilabetero moduan Galtzaundi Euskara taldearen txokoa ere hitzez hitz gurean izango da irakurgai. Iritzi emaile lanak berriz, Jone Amonarrizek, Inigo Irurzunek eta Ainhoa Elizondok egin dituzte eta aste honetako bertsoa berriz Txomin Azpirozek botako digu.